Gaur bai, gaurkoan dagoeneko bukatu da akabo esan daiteke Aretxabaletan, zapatuan hasitakoa atzo eguazten amaitu zen, baina festak goiari eutsi dio azken unera arte. Atzo kuadrilen eguna izan zen, eta egun guztian zehar egontzen kaleetan giro bikaina. Goiztiarrenak sokamuturarekin hasi ziren, eta hortik aurrera, udana kalea jendez bete eta jaiak aurrera egin zuen azken egunean. Bai plazan, zen gainontzeko bastarretan sekulako giroa izan zen Aretxabaletan. Itzordu nagusia, herri baskaria. Paella erraldoia doan eta plazako arkupeak jendez beteta. Paella justu heldu zen guztientzat, baina giro derra soberan. Atzeko ebe galdetuko zeu, hauer paella eta zelan fandan, aiago jatzu ezuei, nahikoa jandozu, ero? Justo eta behitxu, hemen gabe zinuela jaten. Hemen? Eta buena janbier. Hemen kritikau dabe, jentie etorri dela mustutru dalakoen, eta jan, eta fan, eta ez dela llegau, eta zelan fanda hau. Aldanik eta etxoin dugu hor, ordu bete bat ixe, baina, bueno, aiau da, apurtxo bat. Jateko da ino. Zobek apurtxo bat esango dugu ez, betera notxo gobak edo basari, aurtengo... Bai? Jo, eskatu benutuna, zelan fandien jaixak edo balorazio bat itxeko do. Ondo, oso ondo. Bai. Nahikua, guretako nahikua, oso ondo. Fetxa rarua dia, bustuen... Fetxa oso ona diaz. Bueno, hemen herrixan egon bida, herrixan zain jubi hau, eta herrikoa gelditzen gara hemen, eta oso ondo. Ondo. Erta. Artu! Eba, kamarian dago bai. Txabaltako jaixak, ze, herribazkeixa ez da apurtxo bat soso, hemen ambientia faltala, ez? Bai, ontsa asko kubak eta holan, baina... Gusto hartu behar parte eta zebez. Hogeta ikustia eta barritxia. Estela jaixak eta kontegoz apurtxo bazten ibilizari, ondo ibil gondi ez, eta git. Bai, ondo. Pero bakillak eta holan, puta madre, ondo. Eta jota fuego, bajaren bat eukidotxo kuadreian edo... Queda. Está pasado ese. Txabe, bakilletara? Bai. No gabaz geixau. No gabaz geixau. Zapur batea, no? Eta gero Moskor bakilletara. A ver, hemen soso batzuk, a ver, anima bak, a ver. A ver, atxabaldako jaixa saldo apurtxo bat, hemen atxabaldarrak ikusten dugu, ambiente gutxi, edo? Mutil guapuak, neskatia pegai, guapuak... Gaitia, hemen. Neskatia gutxi ikusten inguruan, ez tekiz pasean dan, Ez da, hemen gutxi da... Hortik, ez tegatik nahan bai gaixa. Egon badaz, Egon badaz. Ederto ba, paella eta jago jatzu ez, apatzu abizke jan ez da hola nahikorik, hemen ailegau da, ero? Bai, han sobran tan eukide. Bai. Kejarik edo? Ziak estaz. Ziak barik bazkaldu. Human, eskiak egin da bienetik ejekula gertzen kuadriatik. Eta bat urte di horre, ba? Urtia bat, ero. Baina... Ez da gertzen, ja. Osa, ja, baja modon konto duzu egia hori tipua. Bueno, eta kamisetia izote du, baina ez da gertu eta hor dau. Bestela jaixa zela andoiez, hemen paella jandozu ez, oie ego jatzu behintzet. Paella jan, ero. Ordoi ez bikua da jan, osu dago dela. Ze plan gaurko? Jorgia. Plan bari, jorgia. Bakilla dauz, kontzertuak, ez dakit. Bakilla, eta gero... Bakilla nostio, poteua da... Bestela zer, domekati zabite jota fuego? Barkatu? Zabite jota fuego? Hau, aldamenekua, honek ez dauke buruik eta, bueno, eta beste batu tranquila, baina bai, hemen batu bit hor, ez daukile buruik eta gero komerixak egunero, baina, bueno. Noto ipina, kamiseta bat ez dut ipiniko kandelekin, ez zure ez dut ipiniko sekula. Neri ez. Nire lagunekin nagoen hartuko nahaz, Baskarikoak egin eta gero kuadrilen arteko jolasak etorri ziren, eta joko eta barre artean kuadrilak nor baino nor ibili ziren. Giroa beraz, ezin hobea azken egunean ere, eta guztiak pozik atzokoan Los Cinco Bilbainos etxotea arduratu zen gaua girotzeaz, eta ostean Ostopilotes txirria ustaldekoek josuten txosnetan. Amaitu da bai akabo, datorren urtera arte.